Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera, baita ere ordu txikitan futbol partidak ikusteko esnatu zareten horiei. Hasi da gizonezkoen futboleko munduko kopa. Amerikako Estatu Batuak, Kanada eta Mexikon zehar jokatuko dena. Mexikok Hego Afrikaren aurka irabazi du eta Hego Koreak Txekiar Errepublikaren kontra. Eta Euskal Selekzioak galdu ala irabazi. Tira bada ezin jakin, oraindik urte luze hauetako aldarrikapenarekin jarraitzen dugulako ofizialtasuna. Horregatik, 7 baietz elkarteak aldarrikapen eguna antolatu du biharko. Algortan, Gasteizen, Hendaian, Portugaleten, Basaurin edota Gopegin izango dira hitzorduak. Hauetan, Euskal Herrian inposatu nahi dituzten selekzio arrotzen asimilazioa salatu eta Euskal Selekzioa aldarrikatzeko. Gure selekzioa partatzearen leian, Euskal Selekzioa nortasunaren deian, gure selekzioa munduari begira, Euskal Selekzioa gureak dira, gure selekzioa garenaren isla da, Euskal Selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri gorri eta berde, gu Euskal Selekzioen alde, jokoaren. Elkarretaratzeak deitu dituzte arratsaldeko 7:01 simbolikoki 7 baietz izendapenarekin lotzeko. Horrez gain tokian tokiko egitarauak antolatu dira, hitzaldiak, kirol zein kultur ikuskizunak, kromo zein bestelako merchandising banaketa. 20. mendeko hasieran hegoaldeko euskal futbolariak Espainiako eskualde arteko partida jokatu zituzten. Horrela 1915 euskal herritarrek eta kantabriarrek selekzion norte euskaraz ipar selekzioa taldea osatu zuten. Lehenengo partida urtarrilaren 3 jokatu zuten Kataluniaren aurka San Mamesen eta 6-1 emaitzaz nagusitu ziren. Urte berean, Asturiasko Printzearen futbol kopa lortu zuten. Kataluniari 1-0 irabazi eta Gaztelarekin bana berdindu ondoren. Gainera 1916ko maiatzean selekzion nortek Bartzelonan eta Bilbon 1-3 eta 5-0 berriro menderatu zuen Kataluniako selekzioa. Etorkizuna berreraiki da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi, tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Kantabriarrak alde batera utzita, 1930 eta 31 Baskonia izeneko taldea sortu zuten. Taldeark partida 2 jokatu eta irabazi zituen Kataluniako futbol selekzioaren aurka. 0-1 Montjuiken eta 3-2 San Mamesen. Taldeak Amadeo Gartzia de Salazar Gasteiztarra zuen entrenatzaile gisa. 1917an Gerra Zibilaren garaian Jose Antonio Agirre lehendakariak Euskadi izeneko selekzioa sortu zuen atzerrian gudarako fondoak biltzeko. Taldea Luis Regueiro, Pedro Regueiro, Isidro Langara, Serafina Edo, Jose Iraragorri, Jose Mugertza, Alegria, Zubieta, Zillaurren, Eguzkiza, Blasko, Agirre Zabala, Agirre lehendakariaren anaia, Tomas, Emilin Alonso, Barkos, Areso eta Jose Manuel Urkiola futbolariek, Pedro Baiana entrenatzaileak, Periko Birtxinaga masajistak eta Ricardo Irezabal Eusko Jaurlaritzanen delegatuak osatu zuten. Lehendabiziko partida Parisko Parc des Princes estadioan jokatu zuen Parisko Racing Frantziako txapeldunari 0-3 irabazirik. Ondoren, gauza bera egin zuen Olympique Marseillakoaren aurka. 2-5. Joan dira, zure eskuei begira, dantzan, dantzan, musuen ondaretzan Notre Dameko plazan, dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko, ibai aldamenetik,
esan maite dudala bizitzak zure begietan egiten duen isla dantzan, dantzan. Begira, datu bitxia, lehendabiziko porrota 3-2koa Txekiaren aurka jaso zuen, baina Bilbon galdu eta gero taldeak Ozeano Atlantikoa zeharkatu zuen Mexikon jokatzeko. 17 partidatik 13 irabazi zituen eta Kuban aritzeko. Ia partida guztiak irabazi zituzten, berdinketa bat izan ezik. Gerra Zibila bukatu eta gero taldea desegin zen. Jokalari bakoitzak 10.000 pesta irabazita. Zenbait futbolari Amerikan geratu ziren eta besteak Euskal Herrira itzuli. Hala ere, 1979ko abuztuaren 16 artean frankismoa indarrean zela eta Euskal Herriko selekzioak ez zuen beste partidarik jokatu. Egun hartan, San Mamesen Euskadik berriro jokatu zuen, eta Irlandari 4-1 irabazi. Gero, Atotxan Bulgariari 4-1 irabazi zion. Eta 1980an, Mendizorrotzan, Hungariaren aurka 1-5 galdu zuen. Jarraian, ia urtero jokatu du Lagunarteko partida. Gehienetan Gabonetan, ia ohituraz. Tabuklonetan sartuta ezin atera, pentsamendu berdinekin gora eta bera, betiko lezkalera jaitsi eta gero, infernuko atera. Tazina zoratzen tabernan sartian, bertako danekin dantzatzen, ezarelako bakarra jode. Tazinaz jolasten izautzen artian, gero eta geixau berotzen, nire burua zeharo galtzen. Ez dakit baloiarekin nola moldatzen diren, baina Euskal Herrian badago izugarrizko lana egiten duen beste talde bat, Bikoiztaiak. Ekainaren 12 Bikoiztaien nazioarteko eguna, pertsonaia askori haien ahotsa uzten dieten aktoreak omentzeko eguna da. Telesail film eta ikusentzunezkoen mundu honetan katez saltoka aritzean edo plataformara nabigatzean ahotsen itsaso batean murgiltzea ohikoa da, baina hori engan arreta ez jartzea are ohikoagoa. Gaur egun, ingelesez, gaztelaniaz, japonieraz edo eta beste atzerriko hizkuntza batean sortutako proiektuak euskaraz kontsumitzeko aukera zabala dago. Eta hori, euskarazko Bikoiztaiek egindako lanaren erakusle da. Zer non ikusi webgunean badago atal bat bikoiztutako edukia biltzen duena. Euskaraz bikoiztutako trailerrak, telesaien hasiera eta amaierak, filmen zatitxoak, iragarkiak, hau dozenaka merkeago. Ingelesez, Cheaper by the Dozen edo gaztelaniaz 12 kasa pelikulakoa. Urpil zabua prest dago! Home, esan da, oraindik ez dago! Steve Martin. Kaixo! Amabi seme-alabako familiarekin oporretan. Nola montatzen zara amabi umerekin? Arazo askorekin sinetxi dazu. Jarrai dezagun zinemarekin, gaurko gunez estrenatu zen Indiana Jones Raiders of the Lost Ark, 1936 urtea. Indiana Jones arkeologia irakaslea da eta abentura arriskutsuak bizitzeko prest dago altxor historikoak lortzeko. Estatu Batuetako gobernuak itun arka galdu bat bilatzeko eskatzen dio. Kondairak dionez, mugagabeko boterea ematen omen du berau lortzen duenak. Eta hori dela eta naziekin egingo du topo bilaketa horretan. Epa! Nahi gabe hasi nahiz, da ja ezin nuen atzera bueltarik egin. Eta gaurko egunez estrenatu zen urte batzuk berandago Predator, euskaraz harrapakari. 1987ko John McTiernanen zientzia fikziozko filma, Arnold Schwarzenegger protagonista duena. Filmak arrakasta handia izan duenez, 2 jarraipen ere baditu. Predator, 1980koa eta Predators, 2010koa. Eta gaurko egunez estrenatu zen baitere The Witches of Eastwick, euskaraz Eastwickeko sorginak. 1987ko George Miller australiar zinema zuzendariaren komedia filma. John Updike idazlearen The Witches of Eastwick lebrean oinarrituta dago eta Jack Nicholson, Cher, Susan Sarandon eta Michelle Pfeiffer aktorek antzestu zuten. Gora, sorginak! Errezen dituzte sorginen doño dela garabu, errezen dituzte sorginen erratzagu dauzkagu, errezen dituzte sorginen darima ez daragu, errezen dituzte sorginen irripara garabu. Sasien gainean, oiuta iritzi, lainoen azpia.
Futbola aipatu dugu, zinema aipatu dugu, musika ere aipatu beharko dugu gaurko egunez adibidez Chick Corea jaio zen Amerikako estatu batuetako jazz musikako piano jotzailea. 60ko hamarkadan fusioko jazzaren sorreran parte hartu zuen Miles Davisen taldeko kide gisa, eta 70ko hamarkadan genero horretan egindako lanagatik egin zen ezagun. Return to Forever taldea sortu zuen beste virtuoso batzuekin 70ko amaieran. 1980 eta 80 urteetan beste musikari askorekin elkarlanean jarraitu zuen. Gary Barton eta Paco de Lucia musikariekin adibidez. Herbie Hancock eta Keith Jarrettekin batera azken hamarkadetako pianistarik onena dela diote askok. Jazzaren hainbat ere serki konposatu zituen Spain, 500 Miles High, Armando's Rumba, La Fiesta eta Windows. Entzungo dugu, Chick Corea maixua. Horrela gozo hasteko moduan gaude. Josune Belez de Mendizabali etorriko da gurera, bere alde interesgarriarekin. Eta Jon Olivares aktorearekin ere hartuko dugu kafe hutsa, zinematiko holtzetara eta holtzetatik zinemara. Aiora Mujika dator Dopamine Sites kontzeptuari buruz hitz egitera. Eta arte eszenikoen agenda prestatu dut motza, baina prestatu dut. Gaur peilekuan autobusean oinez izango da Napar errepidetan, baxe Naparrotik Nafarroa garaira bidean edo esango nuke, eta arekin hariko gara. Entzuleok ekainak 12 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok, Too Fast, Too Furious, edo Jana Mariterrenaken begunon. Egunon. Ire kotxearen hotxak kitzikatzen zidan lastana. Nola gauden. Bikoizketaren mundua balin bada, menaldi txiki egin barko diogu, baina geratu naiz. Too Fast, Too Furiouseko esaldi baten bila, baino. Nik ez dut ikusi, bakar bat ere beraz. Goiuri ez egiz arandia. Egunon. Altza burua. Balbemendi. Izketan ari zeizoen hau ino Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1204 garrena du, 1204. Apiriak 12 izan liteke, baina gaur ekainak ditu 12. Goizak 10 eta 19 minutu laizter eta 20, eta gu hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera esandakoa naiz irratian zarete. Entzuleo gaur, jazi xamar, Chick Corearen doinuekin. Entzuleok egunero bezala guk maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa eta gure txatean dagoneko baditugu hainbat mezu egunon, ze guapa zauden Oiana Goiuriren soinekoa. A ber, Oiana guapa egon badago? Goiurik soinekorik ez dauka? Ez. Guapa dago, baina hori ez da soineko bat? Ez da soineko bat. Nire maite dut asteburun gaur egialdeko jaiak pregoia urrimen duen... baina hitz baten bilan abil gorkak gaizki idatzi duena.
Zer? Mezua entzun ulertu nahi. Atzo bukatu... Bere lankide batek botako duela pregoia. Festetan. Eta ze derrari. Vale. Eta adimen urritasuna esaniko du Gorkak, urrimen aipatzen duenean, ez? Nik bintzat ez dut ulertzen urrimen kontzeptua. Bueno, bere lagun batek, horretziko du. Urrimen, adimen urritasuna izan dizik, ez dakit horrela laburtzen den, Gorka? Igual bai, baina nuen inoiz entzun. Bueno, eta hori, zederra, biharko Morebi ikuskizuna Bergaran, iganden 10 urteek bazkaria, jode Gorka, ondo ari zara. Jon Olivares zeona, nire gustokoena, txaketero, hirik honei. Bere gustokoenak. Gaur 77ko puntuazioa dantzan, non gaztiak diote mendik, nik ere bikoizketa egin non Binaikin, Kike Jauregikin. Bai, ustut bikoiztai asko Euskal Herrian Kikeren eskudatik igarotakoak direla oian. Bai, nik ere ikastaro bat egin beraiekin. Maite duten tarte hau zabaltzeko, gure kolaboratzaile batek gaur helarazi diguna. Nahi Alkortak esan digu aizue, audio bat bialtzen badizuet, maite dut bate konta dezake, eta esan digu, noski zalantza egitea ere. Hauxe Nahi Alkortaren maite duta? Egunon, nire maite duta zuentzat, bigarren kafeako lagunentzat. Txori txiki batek esan digu, bertan egin genuen eskola txikien inguruko elkarrezketa, eskolaz eskola ibili dela, eta umeak gustora entzun eta landu dutela. Beraz, eskerrik asko. Igandean 200 gora voluntario ukiko ditugu lanean, tartean Eneko, 1000 esker, eta besarkada handi bat auzolan erraldoi honetan parte hartuko duzuen guztiei. 1000 esker. Posten gara, eskerrik asko maite dut horren protagonista gu egiteagatik, eta tira, hemen jarraituko dugu txikorea giroan, maite duten tartean, zein da zure maite dut hau, no? Too fast, too furious esan didazu. Eta etzai gustatzen horrela ibiltzia. Orduan, ez dut maite. Bai, korreka batetik bestera ibiltzia eta sentsazioa etzarela iristen. Eta alde horretatik barkamena askatu zuei ere, ze azken aldian hola xioa biltza, eta ez da posible. Orduan, ez dut maite, hola ibiltzia. Eta sentsazioa danea iritsiko zehala, eta bai batzutan ematen du baiet, baina beste batzutan bai alarma sartu behar da, eta gelditu. Eta estresa sortzen du. Batzuetan, korregiak gara, pentsatzen dugunean, hemendikara joateko 10 minutu behar ditut, eta gero beti izaten da, gian 10 baino gehiago, edo niri askotan gertatzen zaituri. Eta gero, behin esan nuen, hemen ez dudala maite kotxean, ez batzuetan, olako egoeretan gaudenean, amorrua gero eta gehiagotat zaigu, norbait egiten duenan ez dakizera iruditzen zaigu egin duela, zehari da hori aurreratzen, berlasai. Igual zu ere etzaude aldarte honenean, eta hori ere etzai gustatzen, ez, nire buru horra ikustea, eta... Zure estres maila omen da, klaksona edo bozina kotxean jotzen duzun aldien zuzenki proportzionala. Bai. Nik batzuetan ikusten dudanean errepidean auto bat oso azkar, berez nire lehenengo reakzioa da aserretzea, ez? Azkarre gehidoa, hau arrisku bada, nik nire buruari izaten diot, ez aserretzeko, ziur ospitalera doala erditzera. Gero egun batzuetan ume pila bat jaioko dira, egun batzuetan oso azkar joten da errepidetik eta fitxatzen dut, goiuri, agian ospitalera doa erditzera, eta orduan, baimena emango diogu azkar joateko. Beira, nik ere lako zerre pentsatuko dut, hemendik aurrera, aurre klasaitzen nahi nuen, edo lako zehose. Teknika, bai, bilatu berdia bilatu. Txikorearekin ikuste gorkoz nahikoa, beste giro batera inbarko dugula salto, ez da? Bai. Baduze proposamenik? Zerbait bixiagoa nahiko nukenik. Ados? Zerbait bixiagoa... DJ Txumi zuentzat, gaur naiz irratian, entzuleok? DJ Txumi igual existitu zen. Nere kuadrian batek uste esatezula DJ Txumi, ez dakit broma dan edo inoiz egiazkoren bat ere izan den. Auskalo. Nik maite dut baino gehiago ditut, beraz, sandwich egingo du. Zuk botako duzu batetan nik horrengo? Maite dut ez litzateken zerbaiti, zerbait ona ateratzea. Kantatzen zuen entzuten ari garen zetakek ez, txarrenari onena atera diogula. Ez dakit itzoiek. Norbaiten adiren? Bai, norbaiten adira, ez dakit Jon Maiarenak ez ote diren. Bai, ez datuko diazu goiuri. Esango nuke baietz. Txarrenari onena. Hori da, altxasuko bestia, eta hori bai, Jon Maiaren ez da, bai. Kontua da, atzo arratsalde gauean antxetate puntu bat sentitu nuela. Zeratu nahiz identifikatzen, beti ez da
garrantzitsuena, antsitatea identifikatzea, batzutan bai, izan daiteke beharrezkoa, beste batzutan hori kudeatzea ere, izaten da nahiko lan. Eta kontua da, antsitate puntu horretan afaldu ere asko afaldu nuela, lagun batzukin, eta konversazioak ere hasi ziren laneko kontuak ateratzen, eta holako batean, esan nien utziko diazue afaltzen, ez? Egun guztia lanean, etorri naiz afaltzera, ez? Hau dena astintzera baina tira. Eta kontua da asko afaldu nuela, eta asko afaltzen dudanean, eta berandu eta batzutan gertatzen zait, goizeko 5 aldera, plamp, esnatu egiten izela. Maitena Salinas, gure kolaboratzaile eta lankidezenak, esaten zen hori gibelaren ordua dela. Eta inoiz hau galdetu dieta dituei eta esan diate zentzua duela, bai. Digestioa egin eta denbora batera gibela hasten dela bere lana egiten, eta orduan harrapatzen bazaitu loaren alde leunean, ja goizeko 5 inguru horretan, kaso ez nazaitzakela, eta gero lo egitea kosta egiten. Hori gertatu zein niri. Eta orduan, halako batean saiakera egin dut berriz ere lokartzeko, da konturatu naiz, ez. Begiratu dut mugikorra eta eguzki ederra zetorren gaur, eta esan dut, uzturrera joango naiz, mendira, egun sentia handik ikustera. Eta joan naiz, laino geruza gurutzatzen. Oraintxe mendik pasaten neska hori gurutzatu dut, beranduago joan da, eta beranduago ator bueltan noski. Laino geruza hori gurutzatzen, eta batean eguzki ederra topatu dut, han ardi behi, eta, animaliak goizaldean pixkat bidetik gertuago ibiltzen dira, nik uste gero usatu ere egiten ditugula, eta ordu horietan bazegoen, gazte pare bat te bite edo eta 2 tontorre, 3 tontorre, ez da nola izena duen mendiko lasterketa horrek hortarako entrenatzen, eta maite dute goizetan horrelako serotonina txute batekin abiatzea, eguzkia ikustea, justu laino artean agertzen, eta oso gustora bizi izan dut, eta hori da nire maite dutetako bat. Oze polita. Zureago, Juri? Nik gaur ekarri dut maiteko nuke. Bai, ea zer iruditzen zaizuen. Maiteko nuke, existituko balira, telebistako lehiaketak, hau da, badibidez, trivial, pasapalabra, miluze, horrelakoak, horrelako formato bat, gero telebistan emitituko ez dena. Hau da, nik joan nahi nuke, arratsalde pasa, miluzera adibidez, eta miluzen parte hartzera. Baina gero, ez dut nahi atal hori telebistan emititzea. Ez dut joan nahi telebistan agertzeko, joan nahi dut divertigarria iruditzen zaidalako plana, eta antzeko agertatzen zait, txurruk aurkezten du Televisión Espainolako lehenengo katean trivial lehiaketa. Eta gustora joango nitzake trivial lehiaketara, baina gero ez dut nahi telebistan agertzea, eta jendeak ikusal izatea, ze agian ez ditut galderak ondo erantzungo, agian, horrek lotxa emango lidake, baina arratsalde plan bezala, escape roomak existitzen diren bezala, gustatuko litzaidake, telebistako galdera erantzun lehiaketa horietako bat egotea, baina telebistaren elementua kenduta. Zer iruditzen zaizuen? Oso proposamen hona iruditzen zait. Eta ez dakite ongoan, esan dezun bezala escape rooma dauden bestela olako zezio ongoa? Gidoi lan handia dago horrelako lehiaketa baten atzean, eta hori, nolabait, etekin ekonomikoa egongo litzateke, escape roomak ere ordaintzen direlako noski. Hori da. Ja, eta zuneiko zenuke sentitu plato batean dena, pak guztia. Ez, platoarena ez? Osea, fokoak... Emititzen espaldin bada. Fokoak eta bosta xola, ez badaude. Ez nik nahi dudana da, egia da plato bat, bai, ez, leku bat, zeinetan lehiaketa horietako bat prestatuta da, zu joan zaitezke zure lagunekin, taldeak egiten dituzu, eta bazakit, miluze balitz hori, daukazu egin behar duzu mimika, egin behar dituzu galdera hauek erantzun, egin behar duzu zer, hori, egia fokoak eta ez ditut behar. Baina aurkezle bat beharko nuke noski, baina gidaritza lanak egiteko, dinamizatzaile bat, nola bait, baina hori da. Nik askotan esaten parte hartuko nuke, baina ez naiz joango. Gainera ez da diruaren gatik, ez? Irabazi nahi duzulako edo pasapalabran, botea, diru asko da, eta orduan joango nitzake diru hori nahi dudala irabazteko, ez? Diruaren elementua kenduta, nik pasapalabran parte hartu nahi dut, ze divertigarriak iruditzen zaizkit probak, eta divertigarriak iruditzen zait zure ezagutza horrela, norbaitek horrela galderak egitea, eta
esango dit jendeak, bueno, hori da, mai jolas bat, ez? Triviala, edo horrelako zerbait, baino Ez da ez da hori, bada, nik beste elementu bat nahi dut. Eta orduan, agian sortuko du norbaitek, edo agian existitzen da. Ja, nik egia esan ez dut inoiz entzun. Baina agian badago, nun baita. Izena, edo zenuketen erekin. Ez dakit banik. Ez txarma izalakotan. Bueno, baina, arratsalde pasa bat egiten. Baina oso lehiakorra naiz gero gozoietan. Upa! Ikatuko gineke, oiuri. Bueno, pues egunero bezala. Goizeko 10:22 minutu, Jon Olivares gurean da, eser dadila, oraindik Gasteizera egin behar dugu bidaia, baina tira, laizzer izango dugu gurekin entzuleok, eta nik beste maitu dut bat banuen, baina guardia ingo dut, ez da galduko. Azken orduko bat, idazten dute hemen, eman izena, programa pilotuak grabatzeko deizaitzaten. Agian hause da behar nuena? Zegero programa pilotoriek ez dira emititzen. Agian behar dute, ETB-ek esaten du, sortuko dugu. Probatu nahi dugu. Miluze moduko zerbait. Gero pasako zaizun. Gero azkenean pilotua bihurtuko dela. Bueno, hori ez baimeni gabe lukete egingo noski, baina ea irabaziko duzun Jesukristo narrakasta programan izan, eta gero penatu, pilotua zenez, diru saririk ez dagoelako goiuri. Ez baina horrela ez naiz agertzen telebistan. Txeko zukalderako igual. Hori epea. Entzuleo, goizeko 10:33 minutu, eta gu bagoaz bixi Gasteiz zuzen ere, bertan Josune Belez de Mendizabal lankidea dugulako, eta arekin egingo ditugulako urrengo minutuak gustora gainera, bere bealdea osatzeko. Josune Belez de Mendizabal, egunon? Egunon, danoi, zelan zabiltzate animoz. Uda, oporrak, entzuteaz nekatuta? Ai, urrun direla oraindik ez da? Bueno, ez dakit antzematen duzuek nik bezala egutegi normatibori gabe bizi zaretela, eta zubiak eta jaiegunak ez diela existitzen ez da? Ja. Orduan, animoz makal, Bueno, adi. Ruth Brito, triatloi munduko txapeldunak ondo baino hobeto daki zein izan daitekeen animoa igotzeko medizinarik naturalena. Se regula de manera inmediata. Por eso tu estado de ánimo crece. Pero ¿qué pasa con esto? Que si esto no lo trabajamos, el ejercicio físico te da eso, pero si no lo trabajamos se descompensa, ¿no? La serotonina es un regulador, regula el estado de ánimo, y hay muchos medicamentos que lo controlan, ¿no? Pues el ejercicio físico es una medicina inocua y natural que tenemos a nuestro alcance. Arrazoi osoa, Ruth Brito, eske sofanetzan da luze, edo ordenagailu aurrean pantalla aurpegiarekin luze, berdin, bajona luze, eta ebatz. Bengarri batuti kirola babesten hasiko naiz, bai? Nola? Bueno, lehenik eta behin motibatzen. Zer dago dentro dite? Postasuna? Beitu, justo, nik kriston mala hostia daukat, gaur jakin dudalako, diruaguntzen deialdi batean, bai, eske atzera bota gaituzte, beste behin, Bueno, en fin, sin más. Ez da, hogaia, eta horretaz ez dut hitz egin, animoa goia mantentzeaz baizik, eta bigarrenik eta behin, arnasa hartuz, eta lan jardueran, 4 eguneko etenaldi bat egitera noa. Bai, noa, opor faltsu batzuk egitera. Faltsuak, zergatik. Ordenagailua eta guzti. Hombre, pues es que ordenagailua eraman dut nerekin, error total, baina bueno, bai, noa, forondatik Mediterraneo aldera. Abrakadabra, guizifu, I can fly and so can you. Beitu, listen nahi duzuna, bai, baina repeat, impossible, my friend, impossible, biderbi jarri zaituztete egaldian. Listen zuek ere, ea zerbait errapatzen duzue. Good luck eta zorte on. Flight time is going to be only 1 hour. Hopefully we're right on time. It's the best time of the day. Allow us to take off from here. The captain Scott assisted with the push over related here. The cabin will leave Mr. Lloyd to get with Jose, Emiliano, and Burley. We will take care of you. Wait for the pattern. I'm happy for the danger. What the cabin cares with such setting features on the 778. A ver, Josune.
Zer, Scott eta Emiliano. Nik besterik ez dut asmatu, Gainontzeko testu osoa biderbi esan du azafatoak, aizue, agian askatuta ere egongo da bera, gauza bera errepikatzen edo. Ezke, hitz korapilo horrekin, erlajatzeko hartu duan egaldian ja urduritzen hasi naiz. Bai, urduritzen hasi naiz. Ze gazkinetan zede mondrez, errepikatzen da hainbeste hitz jako bat, adibidez, krotxe, ramparkotxe, kotxe, krotxe. Hori ez alda josteko erabat. Teknika horrekin, krotxek teknikarekin ez aldia txalekoak egiten. Abera, izue, azkarregi goaz, azkarregi odeien artean zeharkatzen bizitza. Lasaituko naiz. Gero motelegi hitz egiten dutenak ere badira, izkiak arrastaga egiten dituztenak, aditu GPS zehaztasunak ematen dituen ahotsa hau. Línea 128, después gira a la derecha. Bai, ardotxo bat edo bi hartu osteko izketaldia somatu diot tontonari edo. Después entra en la rotonda. Bueno, lurra hartzen hasiko naiz. Eta azoka egunean, antxe jendea batetik bestera doan bitartean, zuhaitz baten itzalpean patxadaz udari hasiera ematen dion akordio jolea. Ea asmatzen duzuen zein kanta den hau, Nik intentzia ikusi diote, Josune. Bai, baina arrastaga ere bai ez da, pixkat GPS-a bezala, ez da, notakor luzatzen. Bueno, tira, antza, gakoa, oreka dago ez azkarregi, ez motelegi horretan, eta uda bengoz, ailegatu orduko, nire buruko zurrunbiloa itzaltzen joan dadila nahiko nuke. Erremediorik niretzako, behitu, nire burutazio honen entzule ematen du azokan baratxuriak saltzen behar duen emakumea. Que no se lo olvide, mi reina. A €1, cariño. Listo. Open my mind. Irekin nere harima, nere garuna, nere txakra del tren. Bueno, Abriendo puertas. Cerrando heridas. Bueno, atea ireki eta erabat gainera Muguruza kapitainak ireki duen auzia ez da, eta auzia ez da baratxurien saltzailearen erara euro baten truke, baizik eta biderkatutako askoz eta xosa gehiagogatik. Hemen ikusteke zauriak itxiko diren edo Entol Sarmiento hartzeko moduan izango diren zaplastekoak, eta kontu honen eta askoren amaiera ez dakigunez, aukerak egon badaude, eta orain zuei dagokizue, bigarren kafeko lankide, erabakitzea zerekin amaituko dugun, edo abriendo puertas cerrando heridas, edo maidarreta laitzen txampon baten truke, bizkor edo motel, hor nonbait, erritmo saltza honetan, animoari eutxiz, udaren zain izango gara, urrengo besoinuak ailegatu bitartean. Llega de nuevo la calma, el año nuevo. Josune, guk txampon baten truke asko maite dugu, Jose Mari Karrere kondutako letra edo hitzaiek, bere buruan blues bat, ote zegoen, blues menor bat, alaitz eta maiderrek beste zerbait egin zuten, eta guretzat lelo bat bada, baina pixkate nolabait aurrikuspenak austeagatik Gloria Estefanen abrindo puertas cerrando heridas hau, egokigu iruditu zaigu gaur zu behar bezala agurtzeko. Oso ondo egin duzue, literaturan bezala B liburu hoiek, B amaiera zeuden liburu hoietan, zuek ere aukeratu duzue, eta begira, Gloria, Fedea, pazientzia, eta ez dakit, uda ailegatu orduko, lasaituko gara denok, animoak beti goian, Haupa ekipo. Josune Belez hemen dizabal, museo handi bat, ez dakit nora bialde bar dugun hegaldi batera, aireportura, Gasteiza, edo, baina zauden tokira doala, gure musurik handiena. Hartuko dut, harrapatuko dut, seguro. Dantzan geratuko gara, Gloria Estefanekin. Agur. Se va labrando el destino, así también en la vida se va labrando el destino. Y vamos abriendo puertas y vamos cerrando heridas. Porque en el año que llega vamos a vivir la vida. Y vamos abriendo puertas y vamos cerrando heridas. Pasito a paso en la senda vamos a hallar la salida.
hacer. Deja tu llanto y echa pa'lante, corre. Abriendo puertas, cerrando heridas. Yo te lo digo de corazón, que el año nuevo será mucho mejor. Abriendo puertas, cerrando heridas. Abriendo puertas, cerrando heridas. No existen barreras para ti, si te propones serás feliz, muy feliz. Abriendo puertas. Goizeko 10:42 entzuleo, kafe hutsa hartzeko unea iritsi zaigu, eta Gloria Estefanen doinu hauek amaitzen ari direla, guk aurrera egin behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Jon Olivares, Osintxu, aktorea. Madrilen jaioarren, 7 urterekin Bergarako Osintxu auzora etorri zen bizitzera, eta horixe da bere etxe eta sustrai. Aita kanariarra eta ama euskalduna ditu. Aita poeta ere badena, eta ama berriz zaintza munduan aritua. Agian hoiek ere eragin diote bere izaera eta ideietan. Eta berak esaten duenez, Amona Jesusaren antza du. Bere erreferente nagusienetakoa da. Parrandas Jonen hitzetan. Alaia, energiaz betea, argia, koketoa, eta dantza eta kantan aritzen zena. Jonek ere, badu horretatik asko. Paper zuria ez. Antzerkiarekiko zaletasuna bereziki 18 urte ingururekin piztu zitzaiola esan genezake. Aurretik, behar bereziak dituzten umen ezitzaie eta ahots bikoiztaile izan nahi baitzuen. 6 urterekin dagoeneko hoiek erabakiak zituen. Lehenengoa bete duela esan dezakegu, aurre hezkuntza ikasi baitu, eta bikoizketako aktore izan ezpada ere, antzerkia ikasi dutaen. Haur eta gazteekin lanean aritzeko beti izan duen grina, ezitzaile egindako lanarekin eta Txatxilipurdi Euskara Elkartean adibidez egindako urteekin bete du akaso. Eta antzerkiarekiko grina berriz, Elgoibarko taupada taldean sartzean piztu omen zitzaion. Bertan hasi zen 18 urte inguru zituela, 2010 urtean, eta ziur aski, ura izan da bere eskolarik handiena 9 urtez. Isladak, komediak oroimenean, erotik, bohemioen kluba. Aktore lanetan profesionalki hasi ondoren ere, taldearekin jarraitu du, eta oso garrantzitsua da bere ibilbidean. Ordutik, antzokiak maiz zapaldu ditu, eta baita gure etxe eta zinemetan sartu ere. Telebistan antzeztutako pertsonaiak ugari dira. Patria, Iesaldia, Altsasu, Los pacientes del Dr. García, Detektibe Ture, Desagertuta, Detektibe Roumi, eta bar. Eta zineman ere ikusteko aukera izan dugu, ala nola, Faisaien Irla, Ermitan edota Nosotrosen. Ikusentzunezko lan hauek guztiak antzerkiarekin ere uztartu ditu. Tantjaka konpainiarekin esnearen kolorekoa lanean ikusi ahal izan genuen, edota Bidania konpainiaren 7 urte lanean. Honekin udazkenean birarekin jarraitzekoak dira, eta teatro espainolekin ere Natatxa lanean aritu zen. Antzerkiak aktore lanarekin gozatzeko edo gozatzen erakutsi omen dio, eta baita lan honetan aritzeko beharrezko tresna asko eman ere. Askotan ez da erraza izaten proiektu ezberdinak uztartzea, baina lortu du eta horretaz ere arituko gara berarekin. Badakigu kirola eta gosaria oso garrantzitsuak direla beretzat. Akaso emanaldien aurretik ere badu hauekin erlazionatutako ohituraren bat, ez dakigu. Aspaldi ez dugu horrelakori galdetu beraz, gaur horrelakoak ere galdetzeko aprobetxatuko dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Jon Olivares.
Eskerrik asko, placer handi bat. Egunon, bueno, lehenengo bi galderak uste dut goio egin barko dizkizula, eta gero beste galdera normatibo hauetan murgituko gara. Bigarren kafean baditugu bi galdera, gure bi galdera ofizialak, nik biak botako ditut eta zuk aukeratu behar duzu bakarra erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat zuregana eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, kontatu dezakela etapa bat soilik. Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzeagoa. Lasai, ez dizugu eskatuko zinema zuzendari bat hautatzea. Inor ez da eserretuko hemen. Ez. Baina etapa bat, zure bizitzako etapa bat aukeratu behar duzu pelikula batean islatuta ikusteko. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken. Hori da, galderetako bat. Bigarren galdera laburragoa, baina agian zailagoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Beraz, esan bezala, bi galderak bota ditut eta zuk aukeratu behar duzu bietako bat. Bitu bigarren aukeratuko dut. Oso, ondo, ausarta. Bai, ze justu egonez ikastaro baten, psikologian inguruko ikastaro baten, aste honetan atzo bukatu neban, eta atzo ingendun ariketa bat, sala, begiak itxita, nasketa, ez dakiz zer, eta irudikatu behar gendun gure funerala. Bai, kasualitatea. Orduan, atzoko ariketa izan zen, orduan, atzo irudikatu neban ere funerala. Ze ona. Begiak itxita, eta han egon nintzen, ere funeralean egon nintzen atzo. Hala. Eta nolakoa izango zan, nolakoa dan esango dut, ikusi dotenanik. Eta ikusi dotena izan da, danak parreska, danak alai, bueno, momentu tragikoak ere bai, baina orokorrean alaitasuna, ospakizuna, bizitzaren ospakizuna funeral batean, ez? Oso arraroa da, baina hori da ikusi nebana. Eta, bueno, maitxo duten jende pila bat elkarrekin, bata besteari laguntzen, bata bestearekin komunikatzen, baina alaitasuna zan, gehien arnazte zan, orduan. Bukatu neban ariketa oso unkituta eta harrituta, baina, bai, oso lotuta dago nerekin. Alaitasuna, barreak, algarak, txisteak, eta... hola izango zen, alaia izango zen funerala. Ze polita, ze ederra. Bai, daina hori esan duzu, olakoa da. Hori da, ikusi dut. Bai, gainera ariketa oso polita izan zen, ze hasi ginean begiak itxita, eta ez genekin nora, jumia ginean, eta... irudikatu gela bat, ate bat, sartu zarete, eta batean zuen funerala ikusten duzu ordan. Karo. Eta jende pila badago, maitxe dozun jendea, espero ez dozun jendea, baina jendea asko, eta danak alai. Orduan, karo, esan aurrez pentsatutako zerbait de, bueno, sartuko naiz, eta danak alai ongo dia, ez? Batean danak alai zeren. Orduan, oso polita izan zen. Ze polita. Bai. Bueno, bani hasiko naiz ordun, edo nahi duzu jarri pixkata bestia. Zu nahi duzu jartzea, Urrunetik lastantzen zaitu. Zulei kontatuko diegu Janak azkenaldi luze batean ez didala kantu proposamenik jartzen gonbidatuentzako. Eta orduan nire esku duzten duela. Eta gaur naiz konturatu, baietz, kantu aukeratu zuela. Baina berandu zen eta erabaki dugu, Peireman zen zure hitz-ederroiekin egin genezakela, baina gero sartu behar genuela. Galtzaileo munduan bizi nahi neska aldamenean. Barruta aukeratu dudala, bueno, noizbait entzun diodalako Joni gustatzen zitzaiola besti hau. Bai, eta horregatik. Peireman zire, Begira. Asmatu dugu orduan. Asmatu dugu funeralarekin, abestiekin. Bueno, ya está, gaur zita, Irabazita dena. Begira, nik ez dakit galdera honekin asmatuko nuke, baina ez dizkizut egingo galderak, bai? Ez dizut galdetuko alkatetza bati buruz, eta goinkaleko sarraiagileari buruz. Uste dut beti galdetzen dizutela, saldo ingo deu. Oso, jendeak badakia. Hori da. Ni bai galdetuko izut pixkat, kontatu dutez, txikitan, 6 urterekin ja oso argi zeneukala, edo nahi zenuela ez, behar berezia zituzten umeen ezitzaile izan nahi zenula, eta bikoiztaile, ez dakit badakizun gaur dela, bikoiztaileen eguna. Lehen efemerietan sarean aipatu dugu, eta esan du begira, kasualitatea. Oso argi omen zenuen, txikitan, eta anekdota politien bat hor badago uste. Bai, bueno, nere ama, hau ez dakit kontagoten inoiz, nere ama, bueno, Madrilera juntzan 20 urtekin, osintxutik, eta gontzan 20 urte Madrilen bizitzen, eta, lan ezberdinetan, eta gontzan urte pila bat zaintzen bi ume, batekin hasi nahi zelani, ni jaio nintzanean, ja nere ama ume horrek zaintzen zegoen,
Eta ume honek, eta igual hortik datorkit, ume honek, behar berezi xaseuskan, eta nerea nahi bat moduen batera ziginan. Eta nerea maksaintze zeban, eta orduan, ni izaten nintzen askotan arduratxua, 2 urte gazteagoa naiz, baina hala ere eskolan, nik zaintzen eban, eta 6 urtekin, Madrileko autobus geltoki baten, Paseo de Extremaduran, hain zuzen, zegoen mutiko bat, Down sindromiakin. Eta ondoan ezitzaile bat, tutorea, heldu bat. Eta harrituta galetu nion amari, ea ume hoiek nola ikaste zuten. Ja ez zer zeukan edo, ez, nola ikasten dute ume hauek. Saldu zidan ere amak, nahiz gogoratzen nola, bere erara. Eta esan nio, nik horren irakasle izatea nahi dut. Nik ume hauei nahi dut erakustea. Eta hori izan, eta hori 6 urtekin, eta beti eukidotor, gero eskuntza ikasi neban, eta beti eukidotor. Eta oso polita da historia hori. Eta bikoiztaile izatearena, nonbaitetik datorkizu ez dakit baduzun oroitzapenik ere olako zerbait bezala, ahotsa gustatzen zitzaizkizula edo olako zerbait edo? Ni biltzen itzan imitatzen eta ahotsekin jolasten pila bat, baina ez dakit nundik datorren hori, baina jolasten ebala pila bat, ahotzez berdinak, tonoak, imitazioak, gainera garai baten oso modan egon zan ere telebistan, imitazioak, eta beti mirestu izan dut, gerturatzea ahotzak, eta egia da badokatela gainera, hitzik esaten dozta askotan, ahotz bat entzuten dut, eta segitxuan kokatzen dut. Hau da, ez dakiz egin edo, ahotzo hau da, oianan ahotza, iguala, eta, egia, eta oso errez bereizten dut, oso errez identifikatzen dut, ez dakit nundi datorkidan, baina beti ahotzekin beti ukidot. Inigo, inbarko duzu lehen sarreran egin duzun ahotxoietakoren batean norekin lotzen zaituen. Ufa, ez batzen zer egin dugun, ez? Fast and Furious aiatu zara, baino... Ez que Fast and Furious ez da zintziren aktoreak egia esan. Zan, sinopsi bazan, baina zan pixat irakurketa plan hori sinopsiena. Bai, egia da. Baina horrek ez da gitzin horren antza bazuen eoian, Ez, igual ez. Zan gehiago pixkat robotikoa edo. Bai, gautziko dugu orduan, ez dugu ingo jolasik. Tom. Bai, pixkat hortik, mentxe daukaten, zu jana nik zeak ere ingo dut, baina ez dakit inora, ez dut topatzen, segin entrevistarekin. Hemen dago. 1986 urtea Indiana Jones arkeologia irakaslea da eta abentura arriskutsuak bizitzeko prest dago altxor historikoak lortzeko. Estatu Batuetako gobernuak itun arka galdu bat bilatzeko eskatzen dio. Pixka rollo hori. Baina, etorri zait zerbait, gerturatu naiz, baina... Ez duzu, igual tomtoma behar zu. Urrengo bihurgunean, 3. irtera hartu, pixka hortik gehiago. Hori bai. Segi entrevistarekin oia. Vale. Jon, aipatu du nik ez, Elgoibarko Taupada antzerki taldea. Hor nola hasi zinen eta zer da zuretzat talde hau? Da, netako, nire antzerki astapenak, nire oinarria, antzerkiaren eta interpretazioaren oinarria da Taupada. Hasi nintzen, magisteritza ikasten egoala, eukigendun 3 hilabeteko ikasgai bat, izan zala antzerkia, aukerazkoa zan. Nik aukeratu neban, gainera gonitzen zalantzan, azkenengo momentura arte, antzerkia edo aur literatura ikasgai aukeratzea. Eta, antzerkia beti, eta hor, ahotzekin, eta hor lotzen eban, eta jolastea, ez? Azkenean. Bai. Eta aukeratu neban antzerkia, engendun nik gainera justo orduan istripu bat eukin eban, kotxeko istripu bat, egonitzen koiarinakin, klasetan ezin ebala eserri, baina gogotxu, eta, bukatu gendun 3 hilabeteak, eta honek zeukaten antzeslan bat, hausan gabonak, abenduak, otsailean zeukaten antzeslan bat, eta esan zidan, behar dugu pertsonai txiki bat, aztereteko kontua, astelenean etorri, ostelenean estrenatzen dugu, eta hasta tramoilari lanak. Sketches berdina zian, da sketch eta sketch artean, tramoilari eritatzen zen, eta zeukan antzespen txiki bat, eta baina, pertsonai oso txikia. Eta, venga, animoko naiz. Eta, aztebet, hori 9 edo 11 urte, ez dakizen bat izan zian. Ai, ama. Eta zer sentitzen duzu Taupada entzuten duzunean? Etxea. Oso, azalpena izan da oso ona, etxea da ongizatea, da jolastea, gainera sortzezan giro bat, segurtasunezko giro ikaragarria, orduan jolasteko eta guztiz aske sentitzen itzan, garai txarra pasatzen dozunean, pertsonalki da no pasatzen dugula momentu kerrauak, edo hobiak, gogoratzen naiz garai baten nahiko garai txarra pasatzen egala, eta
zan antzerkira jutea, zan guztiz, danataz, arazo guztietaz ahaztea, eta batean beste mundu berri bat, eta hor sartzen itzan, eta zan, pila kargatzea, alaitasuna, eta etxea da, taupada da etxea. Eta 2027an 50 urte, ingo ditzu. Bai, urte batzuk ibilizian profesionalki, baina eskenengo ez dakit 20 urteak edo gehiago, ja amateur moduen, eta hurrengo urtean 50 urte ingo da. Begira. Eta zerbait ingo dugu, eta nian egon. Hori samar nizun, bai, ez da. Etxean egon behar da. Hori da, bai, garrantzitsua da hori. Esan duzu ez, momentu zail batzuetan ere, hor zegoen taupada, eta antzerkiak badu horretatik esango zenuke, badu, ez dakit terapeutikotik ote den hitza, baina badu zerbait, ez, talde, sentsazio, zer ematen dizu zuri antzerkiak? Uste dut, zerbait terapeutikoa ere badaukala antzerkiak, ez? Nolabait, gainera eske justa ez tontan psikologian inguruko ikastaro horretan asko hitz egin dugu hontaz. Eta badauka zerbait terapeutikoa, bada emozioak regulatzeko, emozioak kudeatzeko aukera bat, jolasteko aukera bat, askotan, helduaroan jolas alde batera lagatzen dugula, eta oso garrantzitsua da. Animali moduan jolasa ezinbestekoa da, eta orduan antzerkiak norberak nola hartzen da ben, askotan gero epaitzen gara, eta hor hasten da sufrimendua, baina lortzen badozu jolastea epaitu gabe, eta jolas hutsa izatea, zukola identifikatzea, hola bizitzea, bada osasungarria, terapeutikoa, eta gauza berriak esploratzeko aukera bikaina, ez? Gauza berriak, emozio berriak, norbera ezagutzeko, norbere burua ezagutzeko, esango dizu zuri. Ez, baina egia da, hola entzuten dezuna esaten dezu, ze beharrezkoa eta esaten zenuen lehenez, magisteritzan hautazkoa zela antzerkia, edo aur literatura, nik esango nuke hautazkoa beharrean, izan martzula gaia da, bai. Urte guztietan gaina. Magisteritzan, eta aurre hezkuntzan, eta bai. Bai. Egin dituzu ez, pertsonaia asko, telebistan, zineman, antzerkian, nola lantzen dituzu pertsonaiak, nola sortzen dituzu? Elkarrizketa batean hau irakurri nuen, uste dut, beraien barne mundua ikertzea gustatzen zitzaizula eta sakontasun horretaraino iristea, interpretatu aurretik. Nola egiten duzu? Bai, lehengo gakoa da ez epaitzea, pertsonaia ez epaitzea, eta alegintzea ulertzen zerk mobitzen da ben, pertsona hori bere ekintzak nundi datozen, azkenian danok gure jarrera zerbaitegatik da, horratzean badaukagu motxila bat, horrek eramaten gaitudula gauza bat itera, o beste bat, o erabatera edo bestera, Orduan netako hori da garrantzitsua ulertzea, ez naiz jartzen askotan idazten bere background guztia, hola, zehatz-mehatz, baina bai ulertzea, bentsat, pelikulan o antzerkian gertatzen, pertsonai horri gertatzen zaizkion gauzak, ulertzea, zergatik, heltzen da norra, eta zergatik itzen da bena, eta, background txikitxo bat, pixkat abstraktoa, baina balio da bena ulertzeko pixkat zergatik da nolakoa, azkenean oso polita da ikustea bai kalean, mobi alde batera lagatzea, eta fijatzea jendean nola harremantzen dan bestearekin, eta errepikatzen dira jarrerak. Dano daukogu lagun bat dala graziosillo, bestea dala, orduan, horrek danak gero seguramente errepikatzen dira, bai, bizitzan eukitako edo harremanak, edo, orduan, pixkat hortik enfokatzen dut askotan, eta, bai, eta ez epaitzea, ezinbestekoa, ze gainera tokau zaizkit pertsona. Hori galetu behar nizun, tokatu zaizu baten batian saiatzea ez epaitzen, baina nahi gabe, edo nezaki nahi gabe denitza, edo baino... Bai, oso horreza da, epaitzea, bai pertsonaia produktua bera askotan ere, janin behar dugu, alkilerra ordaindu behar da, eta, nik auki ditut olako konfliktoak esan digun, baina segitzuan oso garbi daukat ez zindala epaitu, eta antzerkian taupadan ikasinean hori, gogoratzen naiz nire lehengo antzerkia taupadan pixkat pertsonai potentea izan zen Rossini, paiaso hola triste bat, baina oso aldi berean oso humila, eta oso goxua,
Eta oso gertu zegoan ere pertsonaitik. Eta gero ingendun beste bat, eta esan fatxa bat, manikomio baten zuzendaria, trapitxeua, bueno. Eta nik esaten nola ingo dut dago, baina nik ezin dut dagoin. Karo, oso urrutinago, ez? Claro, oso urrutinago, eta nik tipo hau esto nahi, esto nahi nire onduan egotea, ez? Eta hori ikasineban, eta ikasineban gozatzen olako pertsonaiak ite. Nik uste olako pertsonaiak ere gero badutela zerbait, gozaraztekoa. Bai, azkenean, dano daukagu barruan, hostia txarra, alaitasuna, alderdi ona, alderdi txarra, eta da pixkat arakatzea hortik, eta, bueno, antzerkiak balio da hortarako, ez? Alde hoiek, bueno, arakatzeko eta ateratzeko, ez? Gu normala hemen arte eszenikotan zentratzen gaurrati batez ere galderako hortik, eta aspaldi ez genuen egiten, garai baten egiten nuen, gonbidatuen galdera lotu, beste gonbidatu, baina aspaldi ez dugu egin, eta galdera asko izaten ziren ritualak, zer egiten zenuen, zer jaten duzu, eta nik esan dut, kirola oso gustuko duzu, gosariare oso garrantzitsua omen da zuretzat. Orduan ez dakit antzerki bat emanaldi baten aurretik ere baute duzun gorputzarekin edo kirolarekin lotutako ritualen bat, edo ze jateko itura, edo ez dakit. Kirola bai, ona etorri horretik ere korrik alditxo bat itxera juneiz, pixkat, nire meditazioa da. Eta bai, kirola etxen dut, bueno, gero oso ezberdina da, adibidez handozu, espainolen egonitzania Madrilen 3 hilabete aste artetik igandera egunero emanaldiak, hor bai izan rutina oso ezberdina da, gero aste burutan itxen duzunean, bueno, rutina ez da igual hain zehatza, ez? Baina adibidez Madrilen goizetan kirola etxen eban, gorputzari eskentzen nion ordu bete, korrika, gimnasio, beroketak, estiramenduak, dana dalakoa, paseatu ere, eta ondo jan, bueno, hori beti, verdura, proteína, eta bai neukan kamerinoan Aquarius botella handi bat, behin eman zidan la pixka bajoia, eta esan eban eukibia dut beti, eta platanoa. Hori da, platanoa egunero, antzerki gabe ere, baina antzerkia itxen badot, irten aurretik, ordu bete lena, ordu erdi lena, platano bat seguru jausten dala. Eta gero, betiko, frutu lehorrak ere asko gustatzen zaizkit, baina, claro, frutu lehorrak antzesta horretik ez da ideia ona. Eta gero beroketa, antzokian bertan, soltzan, estiratu, gorputza aktibatu, eta hemen eta orain, zure burua eta zure arnasa gorputzarekin konektatu, eta morredia pixka rutinak itzen dutena. Bat gustatzen zait, elkarrizketa hauek egitea, ze gainera askotan, oso gauza interesgarriak entzuten ditut, eta gero pentsatzet, nik zeiten dut, hola, emanaldi baten aurren, Zegiten duzuzuko, Jana. Askotan, biraze gaizki hau, ondo jan, frutu lehorra, platanor. Begia esan, Jonek utzi du aktorearen portzentaia handi bat, bastante lurretik, seguru denek, hain ohitura ona, kirola, platanoa, Aquariusa, deshidratazioa ekidin, fruktosa sartu, platanoa antzerkirako baino, gero barazkiak eta proteinak, ze hor ikusten da, hidratoak gehiegi ezetz, baita ere. Bate esaten duena, nere whisky txupitoa, oltzara atera baino. Bueno, gero pixkat horrekatzeko, antzoki, emanaldi ondoren, zerbezatxo bat, bai, ala bai. Aria Kandiduranga pentsatzen, bueno, abetu aria izu egin. Olivares, banaikoa, Olivares. Venga, hori gizurra. Oian, zer egiten duzuzuk? A ber, azken aldian, igual ume bat ititia eman. Egin duzu antzerkira holtzara agertu aurretik. Urtean nola izan dira emanaldi asko, benga, orain lokartu, bizan naiz, goxokiak. Bai, morenitoak eta horrelakoak, imagina. Hori ere, Aquariusa esan dut, azukrea. Bai, sentsazioa daukat, ez zait inoiz gertatu, baina sentsazioa daukat behar detela, bai, igual da, psikologikoa edo gogoa daukadala. Bai, ez baina behar dugu nik uste dut, eta bai gertatu zait, egun guztia rodatzen, eta gero antzerki bat itxera jun, eta hor bai nekatuta, eta hor bai txokolatina, baina platanoa ere, platanoa beti. Platanoa aukera hona da, platanoa beti datorronda. Edozein momentutan platanoatek salbatzen zaitu. Baina jana, ez duzu erantzun guztiz goxokiak, aixarititi eman egokitu denean. Bai. Beste ritualik, konzentrazio, presentzia, esparru mistikoa horik badago goxokitatik garatago?
mingaina, hori zote zamaia, ez? Baina nik ez dut asko iten, nik gehiago juten naiz gorputzera. Nik uste ez detela ritual jakin bat egiten, baina bai normalean hola luzak eta gorputzarekin konektatzeko zerbait dantza... Dantzari aktore dualidade hori ez zaizu libratzen. Ez, uste egiten detela hori. Eta gero adibidez, tantxakarekin egin nuen utzi zure mezua seinalaren ondoren hau askotan esan dut igual. Hor, mezuak uzten genizkien gure, pertsona batzuei, eta nik nera aitari uzten nizkion. Eta orduan, manaldi bakoitzaren aurretik idazten nion mezu txiki bat edo, gutun txiki bat aitari. Pertsonaietik. Pertsonaietik. Bai, eta esaten nion, eta beti mogeratzen naiz, Espainiako lamargotuak nitun, eta orduan muxutxo batekin bukatzen. Eta daukat kuaderno bat, batez ere Madrilen egon ginenean hilabetez oroitzapen hori daukat oso garbi, baina gero jarraitun eginten un hori. Ez que oso ezberdina da, eta egunero gaudenean itxene, egunero, hor ritualak erreza badeaz. Bai, hori da, bai. Eta gero bestean iristen zara batzutan, hartu duzu kafia besteekin. Azkenengo momentuan, trafikoa, ez dakiz zer. Bai, ezberdina da, bai. Kafea. Hori ere. Bai. Bigarrena edo hirugarrena. Nik ere askotan kontzertuen aurretik behar izaten dut, eta jendeak harrituta begiratzen, baina ez zait urduriago jartzen da. Ja, bueno, ez dakit igual ofizioarekin urduritasun horiek ez daude hain presente, eta batutan behar dudana da, pixkat gora, ez? Pixkat soinu proba eterno baten ostean, goizean lan egin duzu, ez dakiz eta txaleko beratziak, eta kafe bat, eta bai, hori behar izaten da. Gero hola izaten dira, ez? Antzeslan osteak ere garagardoa bai, baina etxera joan eta lo egitea kosta. Adrenalina edo intensidadea handiko bizipenengatik edo, ez? Hartuko zaitu. Aipatu dituzu antzeslan batzuk eta pixkat hoietan hoiei buruz galetu nahiko nizuke. Madrilgo Natatxa aipatu zu, ez? Horri hilabete batzuz egon zinen teatro espainolekin. Ze esperientzia izan zen, hau adibidez hori esan duzuna, ez? Egunero edo, 6 egunez edo? Bai, aste hartetik igandera, bai, 6 egun. 6 egunez hor aritzea, pertsonaia, obra, ze esperientzia? Esperientzia brutala izan zen. Hasieran baneukan pereza puntu bat, Madrilen 3 hilabete, ezin etorri, astrena jai bakarrik, igandean berandu bukatzen dozu, astrena jai, eta pixkatatxe den hartzeko eguna, ez? Eta pereza pixkatekin jonitzen, gainera Gabonetan, abenduako 28 jonitzen goratzen ez. Baina gero izan zen, izugarrizko bidaia, egon ginen hilabete inguruen saiatzen, lantaldea zoragarria, zuzendariare, Laila Ripolek zuzendu zegoen, eta gero emanaldira iritsi ginen, egia esan da, nahiko larri, bai. Baina gero oso polita izan zen, egon ginen hori, 2 hilabetez, 5 astez edo, egunero, eta joan ginen emanaldiak aurrera joan ahala, hor, sartzen, gauza berria probatzen, eta Natalia Guartekin itxen eban gehien bat, berazan prota, eta gero Fernando Soto, eta bueno, eta eukigen duen izugarrizko sortea, ze danok sartzen ginen holtzara, eta jolazteko pres genden. Gauza berriak irtetzezian egunero, etzan egon emanaldi berdin bakar bat ere ez. Orduan, hori oso polita izan zen, eta hori ez, 2 hilabetez itxen dezunean pertsonai bat, historio bat kontatzen duzunean, gauza berriak irtetzea etengabe eta heltzea maila horretara, ez? Ez dakit 50 emanaldi egin gendu zen, ez dakit zenbat. Izte zara, toki batera, hori audiovisualean oso zaila dana, ez? Aparte ja, antzerki ensaiotako prozesuan gain, emanaldietan gauza berria probatzea. Eta oso polita, eta buelta honitzen Euskal Herria oso pozik, ze maitxe dut Euskal Herria eta behar dut Euskal Herria, baina oso gustora izugarrizko kariño hartu nion. Aurretik ere baneukan pixka, baina ondotak gehiago Madrileri, eta desiatzen berriz bueltatzeko, Madrilera lanera, Euskal Herria menegon da, Esaten zenuen ez, gauza berriak egunero ateratzen zirela. Badu antzerkiak horretatik ez, berezi egiten duna, eta, beti esaten dugu ez, bizirik dagoen horren seinale ez, dena. Bai, baina gero egia da, bai, badaukala hori, baina badare ez, aktore batzuk oso zorrotzak, oso alemanak esan digun, eta pixkat mugitu eskero koma bat, agur. Eta orduan, eukitzea aukera zure ondokoak ez izatea hain itxiak edo, ez dakit nola definitu. Bai.
eta gauza berri hoiei egunero irtetzen dian, egunero naiz da, alemana izan, egunero gauza berriak irtetzen dira, ez? Gauza da, horri tokia eman edo ez. Eta eukitzea aukera ondokoak tokia emateko eta hortaz gozatzeko, bada, sorte handi bat, ez? Eta nik uste antzerkian eta, orokorrean antzesten dozunean gauza berri gertatzen, momentuan gertatutako gauzei, ez? Heldu mia jakuela eta jolastu mi dala horiekin. Orduan oso polita da antzerkia daukan hori, ez? Bai, begira, nik orain esaten ez zinela, gaina ezagutzen duzu Inigo Aranburu, berarekin Escape Room lanean ari naiz, senar, bikote bat gara, eta askotan esaten diot, ze polita den, zu ikustea, nola aldatu dezun gaur zerbait, eta hortik nola junden, eta asko gustatzen zait, gauza berri bakoitz hori egiten dunean, eta beti esaten dio, jo, ze gozada, ze gaur indezu, gaur egun naiz ezaki nola, eta nola nabaritzen duzunzuk, eta horrek ere eragin egiten dizun zuri, ez? Eta horrekin gero, igual, beste zerbait sortzen da. Eta batean, eltze zara, 20. emanaldian, zerbait berria aurkitzen zuzura, hau zan! 20 emanaldi ostean, ez dut, hau zan! Eta lortu dugu hori horregatik, ez? Bide berriak probatzen ditugulako. Irakurri dizut ere beste elkarrizketaren batean edo esan duzu, eta orain nik uste dut ere aipatu duzuela pixkat, baina ze garrantzitsua den lantaldea zuretzat, ez? Kideak, bai antzerkian, bai hor daudenak, edota pelikula batean, edo telesail batean, ez da? Hori oso garrantzitsua da zuretzat. Bai, familia, ez? Hori nik hezkuntzan inditxut urte pila bat, udalekutan egon naiz, ez da izen bat udaleku ezberdinetan, 12 urte inditxut udalekutan, Euskal udalekuak, Diputazioko udalekuak, Txasilipurdiko udalekuak, udaleku irekiak, itxiak, eta hor niretako oso garrantzitsua esan, ez? Lantaldea, ezitzaiok izatea bat, ez? Eta beti eman diot garrantzia handia horri, ikastarora bueltatzen naiz, gizaki soziala gara eta ezinbestekoa da harremana garatzea, jendearekin eta konpartitzea, komunikatzea, eta horrek sortzen du gero gauzak alde batera edo bestera joatea, askotan. Bentsat hezkuntzan udalekutan garbi neukan, azkenengo urteak koordinatzaile moduan initxuan, eta hori izan ezinbestekoa, ez, ni beti ezitzaile esaten notzen. Lantaldea komunikatu mia dala, eta osteko garagardoaren garrantzia, bada, ez tot nahi itxi alkolari inungo zerik, baina, osteko konpartzeko, kafea, bigarren kafe bat, ez? Baina bai, familia, azkenean hor gaudenok, dano gaude norabide berean, helburu berearekin, eta danok nahi dugu alik eta ondoen egoteagu, alik eta ondoen irtetzea egiten duguna, ez bakarrik ez, gure lanbidean, eta orduan hortarako bat izan behar gara. Eta harremana, gero, harremanak beti ez dira perfektoak, baina, bintzat, ahalegin egotea eta komunikazioa egotea, eta hor rollo ona sortzeko, dano jartzea gure aletxoa, uste oso garrantzitsua dela. Gero nabaritzen da, emaitzean. Beste antzerki obra bat aipatuko izut, 7 urte, bai, 4 bazkide zarete eta delitu bat eta lehen imitatzen saiatu zarete hemen Kandido. Bai, Kandido. Zerena, tira, zu asistinen lehenago. Lauok gara delinkuenteak, lauok neurri berean. Beira, nire noa kantzelara zozketa puta batengatik. Zein ez da benetan ezinbesteko hemen. Nik nuke inor seinalatuko enpresan egiten duenagatik. Niretzat ez da hori irizpide bat, joder. Jose? Jose Beiga? Bai, neu naiz. Funtsesko 3 gauza daude bitartekaritza batean. Esan dugu Bidaniaren lana da, agurtzan entxaurra zuzendu du, eta entzuten genituen, eta ikusi dutenek ikusi dituzte, baina Inigo Gastesi, Kandido Uranga aipatu dugu, Dorleta Horta Bizkaia, Aitor Beltran, Hortxe Musikan. Saxofonista Aitor Berazen? Bai, Aitor da, bai. Eta pianoa ere joten du. Bai. Konta iguzu pixka bat, zeudazkenan berriz ere abiatuko zarete, ez? Orain emanaldi baren bat egin duzue, baina berriz ere... Hori da, estenatu gendun urtarrian, ingendun 4-5 bat emanaldi, eta oine azaroan moltauko gara, azaroan badauzkagu
Donosti, Zumaia, buruz nabil, baina Askoitxi, Leit, Laskao, ez da hit. Tolosara ere bagatoz, baina ja 2007an, okorez banago, urtarrian. Martxoaren 12an. Ah? Bueno, bai, eskorre... izango llegez, bada. Bada. Bueno, eske horre gondira datekin... Kultuzio negozia. Gora bera asko. Vale. Martxoak 12. Vale, apuntatu ondo, Martxoak 12, Tolosara etorriko gara. Eta izan da plazerra handi bat. Eraman nau taupadako garaietara. Begira. Eta hori oso polita da, profesionalki aritzean, baina gauzak aldatzen dira, ja badago presio bat, emaitzaren garrantzia, eta batzutan jolaztea, ahaztu, bai. Eta hemen prozesuak eraman nau taupadako garaietara. Agurtzanekin zoragarria izan da, nean ezagutzen, eta oso gustora, eta gainontzeko aktoreekin zer esanik ez danak ezagun hasian, Kandido ez nean ezagutzen, behitu, eta izan da placer bat, pasatzen dugu hain ondo. Bai, Osa da, historia da esan duzuna, ez? 4 enpresakide, delitu bat indute, gasunarekin, eta inspekzio baten ostean erabaki behar dute nork jaten duen marroia, ez? Besteak libratzeko eta enpresa libratzeko. Eta pasatzen dugu hain ondo, nik, gogoratzen naiz estena hogen duen Basaurin, Basaurin. Eta ingendun, horre larri iritsi ginen. Nik uste dut, beti, Ai, azte bete gehiago. Eta bukatu gendun emanaldia, eta txaloetara irten ginen, eta nik txaloak berdin zitzaizkidan, txalo guztiak. Hain ondo, pasaun eman holtza gainean iten. Ze ona. Nintzala konturatu, norkin zabean txalo, norkez, neguan asetuta erabat. Orduan, gero jendeari gustatzen zaio pila bat, oso badago, ez, debate moral bat. Claro, bai, hori esan barrun, ez, asko, galdera asko sortuko dira, segurazki norberak, nik zeingo nu, ez? Hori da, ez, pertsonaiak oso perfil konkretokoak dira, Laurak, bostak, eta etengabe galdera horrek sortzen dira, ez, zeingo zendun zuk, dirua, zure lagun onena salduko zendun zu libratzearen, zenbat dirun truke, oso galdera interesanteak sortzen dira, eta oso polita da gero ikusleekin, publikoarekin hitz egitea, eta partekatzea beraien iritziak. Oso ondo, orduan, azarotik aurrera egongo gera adi, bakoitza edo martxoan zu, ja apuntatu, data hori, ikusteko. Ate guztiak itxita, zeuden lekuan, leioak irekitzea, zen helburua, kantuen bidezule. Esan dugu hau azarotik aurrera berriz ere martxan hasiko dela, baina beste proiektu batzuk ere eskuartean edo badituzu, zerbait kontatu daiteke, agian zerbait ateratzeko dagoena, baina oraindik ez den atera, doztaketor. Aurten indot Infamia izeneko telesaia, bukatu gendula Pirian rodatzen, Bilbo inguruan eta Madrilen, HBO-rako da, ETB barruan dago, eta euskeraz ere badaude hitz gutxi batzuk. Pertsonai batzuk beraien artean euskeraz hitz egiten dute. Eta hau estrenatuko da, nik uste dut aurten, baina ez dakit, baina urtea maitu aurretik uste dut baietz, eta hor gaude, Susana Baitua da protagonista, gero gehienok euskalduna gara. Ane Gabarain, Inigo Gastesi, Kandido Uranga ere bada, Asier Hernández, Asier Oruesagasti, Inigo Azpitarte, eta oso... Gizonezko ahots graben festa bat montatzen da, porque Azpitartek badu, Asierrek badu, zuk ere baduzu, Kandidok badu, Bai. Lagun batek esan zidan, altzazu grabatzen, Kandido Uranga berria izango zara. Ahotzagatik. Bai, eta oso bidai polita izan zen, 3 hilabete eta piku rodatzen, da novela bat, bere enez gogoratzen oin, Ledizia, da idazlea, Ledizia gallega bat, eta novela Galizian liburuan, Galizian kokatuta dago, baina karri dute Euskal Herrira. Eta gero, irailean, ustot ezin dutela, ez? Zela. Irailean zerbait dago, jendea gainera ustot gogotxu dagola,
ikusteko, eta iraian hasiko gara grabatzen zerbait jendea zain dagoela. Ez dut esako gehiago. Ez dakit esan duten. Nik uste badakidala zer den, baina ez dakit esan den, egia da, ez dakit hori den, nik uste badakila zu jakingo dozu, seguramente. Eta nire inguruan entzun da, bai, nire lanbidean ez daudenak ere nire lagunak esan dute, bai, ez, baina... Bai, bueno, bada espada ez dugu esango. Ingo da. Jakingo du eta ingo da. Eta hori ingo dugu irailean. Esan du. Eta antzerkiarekin, behintzat 7 urterekin jarraitzekotan, eta gero ikusiko da. Eta gero agian, urren urtean berriro ere Madrilen bestean zer. Bai, teatro espainolekin akaso edo ez? Klasikoa. Klasikoarekin. Bai, hori ere erronka potentea, ez dakit zer gertatuko dan, baina bueno, hor dago aukera bat, eta batean klasikoa egitea gazteleraz, en verso. Bai. Osea, hori izan daiteke, bueno, izugarrizko erronka, polita, gogorra, eta hor, bueno, aukera bat badago, ez dakit zer gertatuko da. Galetu behar nizun justu ea baute zegoen, nola pertsonairen bat edo erronkaren bat egin nahiko zenukena? Akaso hau izan daiteke? Bai, iritsi gabe, ez dakit sekula planteatuko nean, baina, bueno, uste oso erronka polita dela, zerbait ezberdina da, eta aukera, ez dut uste, bizitzan aukera asko gongo dien Nikolako zerbait iteko, eta, bueno, aukera hori polita. Eta hor dago, ea ze gertatzen den. Eta gero beste zerbait... Bueno, aterako dira bidean akaso. Hori da, bai. And I'll go home in the night, shouting your name. Ordua iristen ari. Ez zerbait. Bai, zerbait bazuen esateko Jonek ez. Gelitu naiz beste erronka. Bai, noski. Gelitu naiz ni hausnartzen. Zu hausnartzen. Bai, oso galdera interesantea da. Aizu, baino azpitarte agertu da eta hotxe grabeak eta haren indigo proiektutik Summer Sun honekin uste dute agurtu egingo dugula Jon Olivares. Bada bertsu bat oso polita Faribaseikanekin abesten duena, baina zuzeneko bat da ez da oso emitiblea, oso taberna soinua da, baina tira, hori ere esitzen da. Inorke sarean edo YouTubeen saltxatu nahiko balu. Jon Olivaresi eskarrak emango dizkio goiana. Plazer handi bat. Uste eta lasai aritu gara, eta bigarren kafe baterako aitzakiak ere topatuko ditugu etorkizunen. Hori da, eskarrik asko. Entzuleo Kindigo, Summer Sun inigo azpitarte ahotxean, eta erregistro grabeetan kantatzen zarauztarra. 'Cause I'm tired of so many salty rains, and I'm waiting for some summer sun in spring. 'Cause I'm tired of so many salty rains. Come again, and I'm waiting for some summer sun and spring. 'Cause I'm tired of so many salty rains. Entzuleok aurrera goaz goizeko 11:25 minutora intxe zuzenan hementxe naiz irratian, eta gu zer eta Aiora Mujika agurtzeko intentzioarekin gabiltza horrengo minutu betan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ostiral giroan murgildu gara, eta beraz, dantzarako gogoa piztu zaigu, eta dantzarako, eta nola ez, Aiora Mujikarekin hitz egiteko, egunon, Aiora? Ui, orain bai, egunon. Kaixo, egunon. Ui. Orduri jarri gara, hola, doinu nahiko intentxo hauekin esango nuke, abesti honen hasiera behintzat, bada
horrela, zakit, potentea. Bai, Ariran diskoko normal abestia da. Bueno, Ariran nei buruz hitz egiten nahitu nitzanen abestia haure aipatu nun, eta bueno, pixkat abestiak hitz egiten du normalizatu dituzten gauzen inguruan, eta bar, baina bueno, gaur ekarri dut aitzakia moduan, zenbatetan hartu dut zein aitzakia fitiesen abesti bat hartzeko. Gaur ere bai. Horrelakoak egiten ditugu, Gaur, tomatearen mundu eguna da, bueno, aitzaki horrekin, nola tomatea gorria dan, orduan gorri koloreko honekin beste gai honekin lotzen gaitu, eta jazta, aitzakia badaukagu. Bai. Abesti hau hasten da kerosin, dopamin, chemical indus, eta dopaminai buruz hitz egitea nator gaur, eta orduan abesti hau ekarri dut. Eta dopaminai buruz hitz egitea, justu aste honetan agertu zitzaitelako artikulu bat dopamin site edo lako zerbait, dopamin guneak edo lekuak edo izango litzatekena. Eta kuriosoa iruditu zait, orduan, hoi komentatu nahi nizuen. Dopamina lekuak edo hauek zer lirateken ulertzeko, lehenengo dopaminai buruz pixkat hitzeiteko, baten batek entzungo du nire esplikazioa, eta ni baino gehiago dakin batek esango du dopamina zer dan esplikatza, baina bueno, simpleki ulertzeko zoriontasunaren hormona bezala ere bataiatu izan da, eta da gure nerbio sistemako neurotransmisore importante bat, eta pixkat rekompensarekin edo zerbait egin ondorengo sariarekin dago lotuta, ez? Zerbait egin eta gero daukazun postasun hori edo horren arduraduna da dopamina. Oso adiktiboa dena. Bai. Sentsazio oso adiktiboa bat. Interneteko eta sare sozialetako garai hauetan ere engantxe hori geroz eta azkarragoa da, eta hori ez, oso adiktiboa da. Orduan, dopamin sites edo dopamin leku hauek dia, ikusi nun artikuluak esplikatzen zuen diala, egokorean sortu dian interneteko gune batzuk edo aplikazio batzuk simulatzen dituztenak, beste gauza batzuen artean erosketa bat egiteko prozesua, edo etxera janaria eskatzeko prozesua egiteko aplikazio oitako batzuk, zu sartzen zea, daukazu menu bat, aukeratzen duzu ze jan nahi dezun, barramena nahi dut, eta ez dakiz erredateko, prozesu guzti hori egiten duzu, ordaintzera zoaz, ez dezu ezer ordaintzen, baina pedidoa egingo bazenu bezala da, eta ikusi dezakezu baita repartidorea nola doan bidean, nola iristen dan zure etxera, baina zuri etzaizu ezer iristen, ze berez ez dezu ezer erosi. Leku horiek egiten dutena da, hori ikusi da edo ikerketa batzuk ere aipatzen zian oinarri zientifiko bat daukatenak, baina hori beste baterako igual, baina ikusten zen antza dopamina txute hori edo ez dezula jasotzen berez produktua iristen zaizunean eta hori kontsumitzen aizeanean, baizik eta gehiago dagola horra iristeko bidean. Hau da, sartu, ikusi, aukeratu, horrek ematen dizula ja subidoia. Begira, ze bitxia. Eta orduan, zuk eskatzen duzu, baina ez zaizu, zerbitzu hori, nolabait, zerbitzua eskaintzen zaizu, baina produktua bera ez zaizu iristen, adibidez. Erosten balin baduzu ramena. Eusen gauza, eta esatezun artikuluak, zenbatetan utzi dezuzuk ere karritoan zerbait erosi gabe. Zenbatetan sartu zea erosteko leku oitako batera, eta esan, hau, eta gero karritoan geratzen da. Ez dezu inoiz bukatzen, hori, hemen, bukatzen dezu, baina ez dezu erosten. Ala ere ematen dit pixkat beldurra. Da kuriosoa, eta berriz ere testu ingurura, Ego Koreatikan datorren zerbait da, nik behintzatan ikusi dut, eta esplikatzen zuen baita ere gauza hauek edo leku hauek balio dutela momentuko estresa askatzeko gune bat dia, aldi beren diruri gastatu gabe, ze aipatzen zituen datu batzuk, langabezia datu batzuk, eta Ego Koreako gazteen artean eta zenbatekoak dian, eta hori dena aipatzen zuen, da esatezun, klaro panorama hortan dagoen gizarte bat, edo lanik gabe gauean estresatuta dagona, eta esaten duna, estresak ere askotan eramaten gaitu ansiedade hortara, edo de erosi, jan, zerbait, esaten du, hori askatzeko bidea daukat, ez daukadan diruri gastatu gabe. Bai. Begira, egia da, gaur bertan, nik duela astebete edo internet bidez erosketa bat egin nuen, etxerako gauza bada, ilusio egin zidan, topatzea, hain justu bazen, produktu bat,
buruan nuena, nahi nuen kolorea, nahi nuen tamaina, kostatu zitzaidan topatzea, eta topatutakoan, gian bai sentitu nuela, erosterakoan bai sentitu nuela dopamina, eta gaur iritsi da. Gaur etorri da banatzaile, eta gaur iritsi da, eta jasotzerakoan egia da ez du dela inbesteko ilusio gehiago sentitu nuela, prozesuarekin, topatu dut, ama, eta tamainak enkajatzen du justu, nire etxeko paretan, eta kolore hau da nahi nuena, eta ze ondo, eta prezioz gainera ondo dago, eta tal. Dopamina piko hori, asko saltugo izan zen produktua erosi nuen egunean, gaur iritsi denean, baina, eta berez bitxia da, ze orduan produkturik ez nuen esku artean, eta beraz gaur egon beharko nuke. Zoriontsuago, ez? Hor, artikulu nahi patzen zian, ikerketa horietakoren baten, ez detela ondo zitatuko, baino gutxi gora bera ideia ulertzeko esaten zuen, ikerlari batzuk tximinoekin eta egin zituztela proba batzuk ikusteko beraien sisteman, ez, dopamina noiz aktibatzen zen, eta noiz ez egon, eta hori ez, tximinoekin proba egiten zutela, janaria, kaja batean, iristen zenean, ez, nola lotzen zuten prozesua sentsazio batekin, eta gero jaten ari zian momentuan bertan aktibatzen zana beste area bat zala, beste espazio bat zala, ezberdinak diala, eta hortik dator pixkat baita. Gertatzen da baita ere, eta honetan ere ari dira ikerketak egiten, eta gehiago iritsiko dira, ze azken finan nahiko berria da, baina ligatzeko aplikazioekin. Badago, esaten dute, behintzat, erabiltzaile mota bat, dena, nik match egin nahi dut, edo ikusi nahi ditut beste pertsonen profilak, match egin nahi dut, agian kaixo esan nahi dizut, eta nahi dut beste pertsonak kaixo esatea, baina ez daukat geratzeko asmorik. Nahi dudana da, une horretan, nik gustoko dut ematen diot pertsona bati, pertsona horrek gustoko dut ematen dio nire profilari, horrek sortzen dit dopamina pikoa, eta jendea horretara ohitzen da, edo biziatzen da, eta baina gero bestelako asmoria ez doa inora, eta gero bizitza realean agian ez dauka asmoa benetan pertsona horrek norbaitekin geratu, eta baina da, beti esaten da baita liburuak erostea eta irakurtzea bi afizio diferente diala. Iepa. Hori ere nahiko zabaldua dagoen diferentzia bat da. Hori egia da, liburuak eta baita ere, liburu ez gain, paper txopolitxak, boligrafoak eta pegatinatxoak eta bai. Eta egia da baita, hori ezuk esan dezuna, erosi eta iristen zaizun arteko diferentzia hori edo, nire lagun bat normalean gauzak erosten dituguna elkarrekin, ez? BTS-eko gauzak ateratzen dianean edo, beak beti esaten du, erosten du eta gero azten da. Ze paketeak iristen dia, igual 1000 betetara edo lata, aztu egiten zaio, orduan iristen zaionean abisua paketea jasotzeko daukazu, bigarren aldiz posten dala. Baina hori da, lehenengo postasunaia izan dezu. Orduan, gero aztu egiten zea. Ez balin badezu diruri gastatu, eta ez pasaizu iristen, berdin dio. Egia da, ze bitxia ez, hainbeste zabalduta dagoela, edo gainera ikertuta esan duzu ez, badagoela hau, sortu dituztela, gehien harritu nagoena da, janaria etxera eskatzearen aplikazioa, baina benetan gero etzaizu inoiz iristen. Ikusi dut baita ere beste artikulu berdinan aipatzen zen beste aplikazio bat, zala erretzeko deskansoaren aplikazioa, zala erretzeko deskanso bat simulatzen du, ez, estresatu da nau, kanpora noa, zigarro bat erretzen dut, norbaitekin hitz egiten dut, pixka bat break hori egiten dut, ez, aplikazio bat, zu sartzen zea aplikazio hortan, zure deskansoa hasten da, zigarro bat erretzen arituko bazina bezala, eta agertzen zaizu ze beste jende dagon konektatuta deskanso berdina egiten. Eta daukazu aukera mezutxuak usteko, ez, nazkatuta nago eta etxea juteko daukat, azterketa hauek zoratuko naute, ezin dut gehiago daukazu, minutu batzutako interakzioa ez ezagun batzuekin, zigarroaren deskanso hori simulatzen duena. Ez dakit zeunetan bihurtzen den osasuntxuagoa, zigarroa bera erretzea. Zango nuke, baina hori, jendeak esaten du, klaro, ulertu berdezu hoi ez, zaude lanean, 10, 12, 14 ordu deskanso hori gabe buru belarri eta nolabait ateratzeko momentua dala, hemen etenaldi bat egingo dut. Eta etenaldia da, aplikazio hontan sartzen naiz eta beste jendearekin komentatzen dut, ze mierda dena, eta besteek ere, ze mierda dena. Venga, guazen segitzea. Iruditzen zaiz pixka bat, badela
txikitan jolasten genuenean dendarietara. Nik askotan jolasten nuen, banuela denda bat, edo joaten nintzela, edo nire lagunak denda bat zuela, eta joaten nintzen, eta eskatzen ezken behar dute kuaderno bat, 2 platano, eta sardizka bat. Eta orduan, nire lagunak egiten zuen, ezer eskueta eduki gabe, hemen jartzen dizut, eta hemen txe boltsa imaginario honetan, eta tori boltsa, eta nik, nire diru gezurretazko diruarekin ordaintzen dizut, eta eta egin duzu hori, baina ez duzu zer erosinoski, eta pixka bat, horti da. Badia sistema batzuk ordezkatzeko benetan behar dituzun gauza batzuk, baino teknologiaren bidez igual beste modu batean ordezkatzen dituzunak, ze artikulu hau irakurtzen nahi nitzala baita, atera zait beste pertsona bat, bere hausnarketa propio egiten zuna, eta pertsona horrek aipatzen zituen mukbankak. Ezakit ezagutzen dituzuen, pertsonak jaten agertzen dian bideoiek, eta hori ez, dia normalen YouTubeko bideok edo streamak agertzen dana pertsona beretxean jaten, eta hori da ikusten dana, eta honek kontatzen zuen mukbankak ere jaiozian Korean, eta beak esplikatzen zuen, Korean jatearen kultura da oso konpartitua, ez? Mailan ateratzen dira jatekoak eta denak doaz hortik hartzen, ez? Bakoitzak bere auki beharren. Orduan, nola dan zerbait oso konpartitua eta komunitatean egitekoa, eta aldi berean, geroz eta jende gehiago dagoen bakarrik, hor bazegola arazo bat, ez? Ni bakarrik nago etxean jaten eta oso arraro egiten zait, eta hortik sortu zala, internet bidez hasiko naiz erakusten nik nola jaten deten, eta txatean jendeak konpainia egiten dit. Eta aldi berean etxean dago norbait jaten, ikusten beste pertsona bat ere jaten ari dela, eta elkarri konpainia egingo baliote bezala. Eta izan da, hori, hau ere bada, behar batetik, nolaiteko partxe bat sortzea. Bida, partxe bat gustatu zaite hitz hori, ze uste dut, ondo dagoela bakoitzak, bere beharrak eta bere osasun mentalarekin lotuta daudenean, on egiten dioten teknikak topatzea, eta agian guk ez ditugu lertuko teknika horiek, baina agian on egiten diote, eta hori ondo dago, baina aldi berean ere ondo dago, bakarrik egoten ikastea eta ikastea zuk etxean jandezakezula plater bat zu bakarrik edo jagoan zaitezkela jatetxera batera zu bakarrik eta jatetxean bakarrik eserita egon eta jan eta ez dela ezer gertatzen, baina gero teknikak bilatzen badituzu, begira nik badaukat horrelako, ez dakit horrelakoa den, baina burura etorri zait. Mugikorrak gauetan etxera joaten naizenean eta nola bakarrik bizi naizen, mugikorrarekin denbora asko pasatzen dut, ez? Eta lehen sare sozialetan pasatzen nuen denbora asko. Eta orain badaukat jolas bat. Eta agian askok esango dute hori ez da ona, ez? Jolas badaukazu eta gauero jolasten zara eta hori ere adikzio mota bada eta ez da ona. Baina konturatu naiz, hobe egiten didala, mugikorrarekin egongo naiz bai edo bai, hori badakit. Eta mugikorrarekin banago, jolasean balin banago, behintzat ez naiz konparatzen ari beste, nire burua edo nire bizitza, besteen bizitzekin konparatzen ari. Bestela egongo nitzake Instagramen, eta egongo nitzake argazkiak ikusten, eta agian momentuan nitzake konturatuko, baina nire burua hasiko litzake. Hau oporretan dago, eta zu ez. Edo hau 5 izarreko hotel batean dago, eta zuk ezin duzu ordaindu 5 izarreko hotel bat. Edo hau begira bere mutil lagunarekin hemen musukatzen ez dakizer eta zuk ez duzu musu bat jaso azkeneko astean. Edo honek kotxe bat erosi du eta zuk ez daukazu ez da bizikleta bat erosteko. Eta horrela buruak eta orain mugikorrarekin nago bai eta hori txarra da eta badakit, baina jolasean nago eta jolasak ez da multijugador, ez dauka ezin dut alderatu inorekin nire jolaseko emaitza ez da ere, eta orduan ez nago denbora guztian input horiek jasotzen eta ikusten besten bizitzak zeinonak diren, erakusten dutena beti delako ona, ez da? Zeinonak diren, eta bada teknika bat, esate dute hori, ez? Zerbait aldatu nahi dezunen, ezin dezula zure buruaren kontra jo, ze saboteatu egiten zehala praktikamente, orduan, aldatu nahi dezunen, hori, jotzeko, eramangarri egiten zaizun bide batetik, eta dauzkazun ohitura batzuk, eta igual asumitzen dezuna, ohitura hau kentzea ezinezko egingo zait. Bideratuko dut, niretzat kaltegarria ezan zerbaitetara. Teknologiaren partxe hau, pandemian, itxialdian, asko erabili genuen. Jolasten genuen bideo deiez, baina Marianitoa hartzeko ere gerazintezkin iruzpalau lagunekin, portatila eta Marianitoa jarrita.
edo nik uste handik jaiota, gerora egin ditu dala, ez dakit, zuk juri ezagutzen duzun Tristan Crowley musikariarekin, bilera ingo dut, igual, faltzeko edo ardotxo bat hartzeko geratuko gea. Pentsa, bera Alemanian dani hemen, venga, 8 kaldea o 9 kaldea, etxea jun, ardo tia tiriki, o ardo kopa bat jarri, eta, hostia, zemuz, ez da, hemen txesta gizeta. Ona. Bueno, iruditzen zait, ni oso kritikoa naizela gauzabekin, eta sortzen dira alako alerta bat, baina kasu batzuetan, uste dut sanoa izan daitekela, edo beste kasu batzuetan, zuek gaipatu bezala, partxe bat balin bada ere, partxe horrek laguntzen badu zauria zerbait sendatzen, ongitorria bedi. Naiz eta igual denok asumitu organikotasunari eskaintzen diogula beste leku bat gure ez da eskala moral edo gauzen eskala horretan, ez? Bai, ez da soluzio perfektua, ez dezu arazoa konpontzen, baino bitartean bizitza eramangarriago egiten zaizu. Hori da. Gezurrezko zigarroak ere entzuna dauzkat, baina ez ditut ikusten, baina entzuna daukat bere garaien agian ere gelakide baten gurasoak edo horrela, erretzeari utzi nahi, baina eskuetan azkenen ohitura ere bada ez soilik nikotina kontsumitzarena, baizik eta esku atzen artean zerbait eukietzarena, eta saltzen zituzten gezurretazko batzuk, eta noski ez, helburua da ikastea, ohitura hori gabe bizitza, baina bitartean, utzi dut tabako, utzi du nikotina, orain gezurretazko zigarro batekin, hemen kartulinazko zigarro batekin, ari naiz, hemen antzerkia egiten, baina, hori da. Ez dezu ezer berria erosten, baina erosketa prozesua egiten duzu, eta ez dezu diruri gastatzen. Hori da? Hori da. Nola izena zuten? Ezakizkit. Baina... Dopamine sites. Hori da, dopamine sites. Ala izendatzen zituzen behintzen. Oso, ondo, dopamine sites. Entzuleok, BTS-en ariran diskoaren normal kantutik abiatu gara, eta gozo intu desaneraino iritsi eta uste dut disko amaitu bezala guk ere Aiora Mujika agurtu egin behar dugula. Oso ondo. Urrengo itzordua, ekainaren 26an dugu. Bai. Eta orduan zure maletan zer sartuko den kontatu behar diguzu. Bai, kontzertura bidean jungo naiz mengo saioa eta gutxira, eta kontatuko izuet zer eramango deten. Entzuleok intu desanekin egingo dugu urrengo minututxoa eta bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donosti aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Aldarriz betetzen ditugu egunak, garaipenak argitu ditzan biharamunak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak.
Entzuleok badu nolabait begi bat, belarri bat, eta harima puskatxo bat gaur Ipar Euskal Herriko lurraldeetan basoa eta matematika azterketa hori egiten hariko diren ikasle hoiekin, badakizue Bernat Etxepare Liziotik ondu genuela saio berezia, handi kamiseta batzuk ekarri ere bai, gaur arratsalderako jantzi beharko ditugu, zen niri goizean jazte ahaztu egin zait, Goiuri, baina tira, badugu aldarrikapen hori eta gaur mugarritxo bat besterik ez duen borroka zabalago hori buruan, eta hemendik besarkada haundi bat ikasle guztiei, eta horrexegatik xutik taldearen azterketak euskaraz kantu honekin egingo dugu aurrera, eta aurrera egiten ari direnak, eta kilometroak osatzen, eta dagoeneko hainbat mugarri atzean uzten Euskaldunon martxa horretan, dihar dutenak. Atzo kontatu genuen Pellilekuona lankidearen eskutik nola abiatu ziren Urepeletik, zutabe horrek nola Iruñean bihar izango duen mugarri nagusia, edo nolabait ospakizun eta aldarrikapen momentu nagusia, baina bidea omen da helburua askotan, eta bidea bera zentzu ematen diona lorpenei, eta bide horren jarraipena egiten dabil Pellilekuona lankidea. Pellilekuona egunon eta ongietorri bigarren kafera. Aleluya. Afera argitua, beraz. Beraiek ere, segunetan nongoa diren, berri gehiago edo gutxiago izan ohi dute, Euskal Herriaren inguruan, norbait boiz inguruan ibili bada, edo nebada inguruan, edo hor, diasporaren indarrak askotan laguntzen du azaltzen nor garen, beste batzutan gehiago kostatzen da, Pelli. Ados, orduan, soma dezakegu, zure lagun estatu batuarren kolore politikoa ere, akaso soma dezakegu, Pelli. Aizu, esan dezakegu, agian, izan dezakegu Euskararen erromesak zaretela. Euskaltzaleon martxa horretan, zoaztela Iruñera bidean, atzo, aipatu genuen, gaua, orain joan egin zait, non egin zenuten gaua? Auritzen hori da, horrega pasata, bai. Egia da, bertan egin duzuela gaua, konta iguzu nolakoa izan zen atzoko bidea iritsiera, gaua esnatzea, dena.
Bueno, beraz, olatua, marea, haizea dena alde duzu dagoeneko, Pegi, baina atzokoan igaru behar izan zenuten horri aitortza egin behar diogu, maldan gora sufrituta ibilizaretela. Zu arnaz luzeko ibiltaria zara, Pegi. Aizu, ze giro badakite nik aipatu dut, nolabait guk hemen arima puskatxo bat, begia belarriare, bagenuela azterketak euskaraz, edo baxoa euskaraz egiteko, aldarrikapen kolektibo horretan, baina badakite Euskal Zalen martxak ere, kontatu duzurako kronikan ere, izan duela, azken ordu hauetan eurekin bat egiteko, eurei indarra helarazteko, eta nolabait, aldarrikapen hori ere Iruñera bidean zuekin eramateko autuare egin duzuela. Aizu, Pegi, gaur nora iristeko asmotan zabiltzate, aipatu duzu ja mesedeko ibilbidean, nolabait baso inguru hori eta atzean utzita Iruñaruntz maldan bera edo mesedeko ibilbidean, baina ez dakit zein den gaurko etaparen amaiera. Pegi, bihar Iruñera helduko da martxa, Euskal Zaleon martxa. Egun handia espero da. Bertan, zutabeak elkartu, aldarrikapen horiek bat egin, atzo aipatu genuen, badaudela irakurketa, osnarketa espazio, festa giroa ere bai, ez dakit, askotan bidean egoteak ematen dio nolabait amaierari ere zentzua, eta uste dut, oinez egun hauetan nolabait kilometroak egiten ari zareten horiek guztiak, batzuk aldarrikapen utxetik, besteak zure kasuan aldarrikapen horrekin bat egin, eta gainera naizen kontalari lan edo kazetari lan horretan, pentsatzen dut horre guztiak ematen diola, gero, ez dakit, dimentsio handiago bat, emozioak ere beste modu batera bizi direla, zer espero duzu biharko egun handi horretara begira?
Pegileku ona, eskertzen dizugu egun hauetan Agustia gurera ekartzeko hartu duzun esfortzua, zure arnasestuan ere nabaritzen dugu, oinez eta mikrofonoa helduta aritzea badela erronkatxo bat, erronka informatibo bezain kirol erronka ere bai, eta aizu, bide derra egin, bide ona egin, euskararen erromez bihurtu zareten horretan, eta bihar ere entzungo zaitugu eta datozen egunetan, naizen plataforma ezberdinetan, Euskaltzaleon martxa horri egiten ari zaren jarraipen hortatik ze ondorio eta ze hausnarketa ateratzen dituzun zer horrek ere. Besarka handi bat Pegi zaindu. Entzuleok, Pegilekuna lankidea gurtu berri dugu Euskaltzaleon martxa Iruñera bidean da, bihar da egun handia, bihar bertan elkartuko dira Euskaltzaleon martxa lelopean, Iruñeko kaleak betetzeko mobilizazio, jendetsu oiek edo jendetsu hori, zutabe ezberdinak esan da bezala, Euskalgintzaren kontseilu osatzen duten eragileak bertan bat eginda eta bertan hainbat aldarrikapen nagusi batetik, ofizialtasun osoa Euskal Herriko lurralde guztietan lortzea, hizkuntza politiketan jauzi bat eragitea, eta hirugarrenik, euskaltzaletasunaren ekarpena aldarrikatuko duen zutabe bat ere bertan izango da. Azpimarratuz batez ere egunerokoan euskaltzale gisa jokatzearen garrantzia eta euskaltzaleok elkarrekin antolatzearen premia. Esan da bezala, oraindik asko izango da Pegilekuna lankideak gure uinetan eta naizen web eta orrialdetan kontatzeko izango dituenak. Guk azken 2 minutuak ditugu, bixi Oiana Maritorena genbe, badugulako arte eszenikoen proposamen gutxiren bat, nabaritzen da, uda eta guraldiona badirela gurekin. Bai, hori da. JM Brutal lana gaur Oiongo Plaza Nagusian ikusgai egongo da 8:00 eta no dantza ikuskizuna berriz Donostiako Victoria Eugenian arratsaldeko 7:30 La Benidera konpainiaren lan hau. Bihar larunbata Eros eta Afroditarien aitortzak lana Errenteriako Niesen kulturgunean eskainiko dute arratsaldeko 7:00 Estikuriel eta Andoni Mutiloak, eta gaueko hitzak lana berriz larunbat eta igandean Gezal auditoriumean Lezon 7:30 ikusgai egongo da Orratx antzerki taldearena. Eta horrez gain esaten zenuen, nabari da pixkat aretoak eta gutxitzen direla, baina kale proposamenak eta piztu egiten direla. Eta asteburu honetan, adibidez, urtero hemen hitz egiten dugu Pasaiako Dantza Festivaleko antolatzaiekin, joan den astean hola solasaldi batekin eman zitzaion hasiera, eta atzoia emanaldiekin hasi ziren, eta gaur 7:00 hasita Euskal konpainien lanak izango ditugu Antxoko skatepark inguru horretan, bihar ere 7:00 hasiko dira, eta beste 5 lan gaueko 10 arte, eta igandean berriz Iker Murilloren estudioaren erakustaldia, eta bertan Antxoko herritarrekin batera Anakrusa taldeak sortutako herri ekimen bat. Eta horrekin batera Gasteizen ere kalde arte jaialdia ospatuko da 3 egun hauetan zehar, bertan arte eszenikoak kalera ateratzen dira, 13 euskal konpainia egongo dira guztira, baina badira horrez gain Katalunia, Andaluzia, Madrid, Galizia, Portugal, Argentina, Belgika edota Britainia handiko edo Erresuma Batuko konpainiak ere, beraz, hortxe proposamenak. Entzuleo, guk agurtzeko premia eta ordua badugu, Oiana Maritorenaken datorren ostiralera arte, Goiuri astelener arte, entzuleo, asteburu ona igaro, besarkatak denoi, musuak, aio! Keep calm and bigarren kafea.